Haurtxokoen behin betiko izen ematea. Bideo honetan egoitza elektronikoaren bidez haurtxokoetan behin betiko izen ematea nola egin azalduko dizuegu. Hasteko, egoitza elektronikoaren webgunean sartuko gara. Orriaren atarian sartu online tramiteetan botoian sakatuko dugu. Egoitzan sartzeko, baku edota bestelako ziurtagiri digital batekin sartu gaitezke. Behin egoitza elektronikoan sartuta, onartun klikatuko dugu eta bi moduetara egin dezakegu eskaera. Goiko lupan haurtxokoak idatziz eta ondoren emaitzan klik eginez, edo azpian dagoen epe barruan dauden eskaera izen emateak sailean klik eginez eta haurtxokoak izen emateak konfirmatuak soilik sakatuz. Gogoratu aurre izen ematea pertsona heldu batek egin behar duela, dela amak, dela aitak, dela adingabearen legezko tutore batek. Ondoren, tramitean adierazi ahal izango dugu zein adingaberen izenean egiten dugun eskaera. Horrela, jarraibideak arretaz irakurri ondoren, izena eman botoia eragingo dugu. Lehen pausoan, bi aukera izango ditugu eskura. Lehenengo aukerak, A aukerak, izena eman nahi dugun pertsona aukeratzen utziko digu. Aurrez izena eman dugun eta konfirmatuta dauden adingabe guztiak agertzen dira zerrenda honetan. Gure posta elektronikoan jaso dugun segurtasun zenbakia eta kodea ere sar ditzakegu egindako aurre izen ematearen baieztapenarekin. Kasu honetan, B aukera aukeratuko dugu. Aukeraketa egin ondoren edo segurtasun zenbakia eta kodea sartu ondoren jarraitu klikatuko dugu. Hurrengo pausoan, aurre izen ematearen datu orokorrak erakutsiko zaizkigu eta falta diren datuak bete beharko ditugu. Horrez gain, haurra jasoko duen pertsonaren datuak adierazi beharko ditugu. Parte hartzailearen ama, aita edo legezko tutorea garela baieztatu ondoren, haurtxokoaren jarduerarekin lotutako hainbat gairi buruzko baimena ere eskatuko digute. Dagozkion laukitxoak markatuta, tramitearekin jarraitu ahal izango dugu. Beharrezko kasuan, B aldean beharrezko dokumentazio gehigarria gehitu dezakegu. Behin beharrezko datuak betetzean jarraitu ahal dezakegu. Tramitearen hirugarren pantailan sartu ditugun datuen laburbilpena erakutsiko da. Behin izen ematearen datu guztiak egiaztatuta daudenean, sinatu eta erregistratu eragingo dugu. Edo zer aldatu beharko balitz, aldatu sakatu. Orain kredentzialak berriro sartuko ditugu. Inskripzioaren datuak konfirmatu ondoren, une horretan ordaintzeko aukera emango zaigu ordainketa pasabidearen bidez. Geroago ordaintzeko aukera ere badago, beti ere oinarrietan ezarritako epearen barruan, egoitza elektronikoaren atariko orrialdetik gure izen emate eta ordaindu beharreko zorren egoera ikusten ahaltzen diguna. Une horretan ordaindu nahi baduzu, ordaintzera joan sakatu eta egoitza elektronikoak Eusko Jaurlaritzaren ordainketa pasabidera eramango gaitu. Behinan, argibideei jarraituz, ordainketa egin eta izen ematea amaitu ahal izango dugu.